Euskal kulturgintzari buruz hitz egiteko konbitea jasan nuen Julen Arroxelalaibak eginda. 1960 hasi eta oraindaino edo pasatu diren urte hauetaz nire iritzia eta esperientzia azaltzeko alegia. Bi aukera nituen, gaika jardutekoa edo urtez urte jardutekoa. Da iaia urtez urte aritu naiz, urte hauetan gertatu diren gauzak adierazteko. Batetik kulturari buruzko definizioa, oso aniztasun handiko definizioa, baina balio diguna aurkitu dugu bat, eta bestetik euskalgintzaren alorrean urte hauetan egin ditugun gauzak adierazei edo esplikatzen saiatu naiz. Gerra garaian gauza batzuk egin ziren, gero etena handi bat sortu zen, da iaia hutsetik hasi behar izan gendun. Bai irakaskintza arloan, bai euskararen normatibizazioaren arloan, baita euskararen gizarte erabileraren arloan. Esanak esan, urteak ez dira alparrik pasatu, nik uste dut merezi izan duela eta garai berri baten atarian gaudela. Aurrera pauso handiak egin ditugu eta kapaz izan gera, frankismo garaitik hasi eta gaur arte, kateari maila bat, aurrena, gero beste maila bat, mailaz maila, kateari maila asko erazten. Eta nahiko nukena da gaurko gaztek, gauzak nundi noratorri diren ezagutzea eta euren konpromisoa eta postua etorkizunari begira sendo egitea. Ekatean egin dudan ponentziaren edo hitzaldiaren muina izan da Euskal Exilioaren zertzelada, 1936 garren gerra ondorengo Euskal Exilioaren inguruko zertzelada batzuk ematea. Nire helburu nabarmenena izan da historiografiatik edo harago doan analisi bat egitea, iruditzen baitzait orain arte Euskal Exilioaren inguruko azterketak, salbuespen, eta horiek ere aipatu ditut, nire hitzaldian oso historiografikoak izan direla. Eta bakarrik aintzat hartu dutela idazle jakin batzuen errepresentazioa, eta ez aldiz idazle hoien lanaren azterketa. Azterketa horretan iruditzen zait, bai oraintxe bertan zein etorkizunean egongo dela exilioko ikerketen etorkizuna, eta berdin iruditzen zait ikerketa eta azterketa horretan egon litekeela gaur egunera begira ere ikasteko hainbat elementu. Euskal Exilioaz jardun ondoren, berdin jardun naiz Martin Ugalde euskaltzalearen obraren inguruko hausnarrean. Eta bere obrak, bere identitate ukatua, erbesteratua izan den heinean ukatua, nola ber eraiki zuen ze aldagai erabili zituen bere identitate ukatu hori ber eraikitzeko aipatu dut besteak beste. Ateratako ondorioak hauexek izan dira. Ugalderen identitatea ez dela identitate hibrido bat, orain exilioaren inguruko ikerketa askok aipatzen duten moduan, baizik eta nahi bada bi narratibak osatutako identitate bakar baten eraketa dela Ugalderena. Beraz, ez identitate gidoidun bat, ez identitate edo hyphenated identitate bat, ez identitate konfliktibo bat, inundik inora, baizik eta nahi bada, eta hitz joko bat eginez, luze eramango luke hau esplikatzea, baina bi narratibek, bi diskurtsok eraikitako identitate bakar baten eraikitzea izan zela Ugalderena. Horixe esplikatzen saiatu naiz gaurko saioan.